Ez esan ez, askotan baietz esaten dugu, baina baietz esaten dugu gaizki geratzeko beldurragatik, edo baztertuak izateko beldurragatik, edo lotxagatik, edo ez dugulako eztabaidatu nahi. Aitor Aritzeta, egunon. Kaixo, egunon, Gorka. Zeinen jaioak izaten garen geure burua horrela traizionatzen, Bai, gure burua nolabait defensa mekanismo bat izaten da, ez? Azalpen pila bat ematen dizkio gure buruari justifikatzeko gure jokabidea. Ez dakigu ez esaten, askotan. Kosta egiten zaigu, zergatik kostatzen zaigu, beste ez esatea. Arrazoi asko da, ez? Alde batetik ikusi dezakugu jaso dugun eziketari. Zu txikitatik jaso baduzu eziketa bat, onerako txiki zuten adidez, autoritateari, errespetua zor zaiola bai, edo zaintza jokabideak ezinbestekoak direla eta horiek zure gainetik daudela, edo balio oso kolektibista jaso bali dituzu, ez? Non familiaren, taldearen, bestearen ongizatea, zure ongizatearen gainetik daudela, gero helduzaroan ez esatea kosta egiten zaiz. Autoestima falta egon daiteke, horren atzean, ez esatearen zaitasunaren atzean? Egon daiteke, baina bereziki egoten da askotan bestearen, aipatzen zenun bezala, bestearen maitasuna galtzearen beldurra, ez? Beldurra, ez? Baztertuak izatearen beldurra, bakardadeari beldurra, taldetik kanporatu izatearen beldurra, oso beldur humanoak dira horiek, ez da? Bai, eta ni askotan saiatzen naiz helduzaroan izaten ditugun jokabideak aztertzen ere, txikitatik jaso izan ditugun heziketa edo bizipenak, eta horri psikologian asko begiratzen dugu atxikimendu teoriari, ez? Atxikimendua adierazten du, lehenengo txikitan izaten dugun gure zaintzaileen, gurasoen, aita amaren harremana, jasotzen badugu maitasun sendoa eta ez badugu beldurrik gurasoen maitasuna galtzeko, atxikimendu ziurra garatu badugu, gero helduzaroan restasun handiagorekin gai gara komunikazio asertiboagoa erabiltzeko eta ez esateko modu sendo lasaiago batean, ez? Eta nola egiten da hori, esan nahi dut, nola garatzen da txikitan, nola ezi behar ditugu behar bada gure seme-alabak, gero horrelako arazorik izan ez ezaten. Begira, garapen psikologiatik esaten da, ume batek izaten duen lehenengo existentzia, esperientzia berea, dala ez esaten denean. Kontuan izan behar dugu, ume batek ikasten denean ez esaten, besteari ez esaten dionean, bere buruari bai esaten dio, ez? Eta orduan, gustu hartzen diote umeak esaten dutenean ez. Eta orduan, guraso batzu kosta egiten zaie ez hori kudeatzen. Eta ni beti esaten dut gauza berdina, ez? Ume batek ez esaten denean bere identitatea eraikitzen ari da, bere izaera, bere nia eraikitzen ari da, ez? Bere buruarekin koherente da. Bueno, bilatzen ari da nordan, eta horretarako oposaketa bat, ez? Gertatzen da txikitzatik, gero nerabezaroan bigarren oposizio handi bat gertatzen da, ez? Zure nor naiz ni galdera hori erantzuteko, ez? Ta Mikel Laboak esaten zuen bezala, ez? Bigarren zilborreste hori etetzeko beharra daukagu, ez? Eta ez badugu ondo mozten, zilborreste afektibo hori, gure gurasoengandik, zaintzailengandik, ez badugu ondo eteten hori nerabezaroan, gero helduzaroan kosta egiten zaigu. Zergatik, ikuspegi psikoanalitiko batetik edo esaten dugu, aitaren, amaren, zaintzailearen maitasuna horren beharrean bizitzen zarelako, eta gero hori zure harreman intimoetara eramaten duzu, ez? Zure bikote, laguna, lankide, ez diezu esaten beldur zarelako, beraien ezpena, beraien maitasuna, galduko ote duzun. Horrelako prozesuak gertatzen dira, bai. Horren, nortasunak garrantzia izango du, ezta? Norberaren nortasunaren eraikuntzak, eta norberarekiko fidela izateak, ez? Norbere buruarekiko fideltasun hori lortzeak, ezta? Bai, nortasun teoriak ere aztertzen baditu, badaude, ez? Extraversioa dagoen bezala, edo neurotizismoa dagoen bezala, badago faktore bat atsegina, ez? Atsegintasuna deitzen zaiona, ez? Eta pertsonak atsegintasun puntuazioa alto ateatzen dutenak, normalen izaten dira pertsonak asko arduratzen direnak besteen beharrei buruz. Oso emanak izaten dira, beste beharrei begiratzen diete gehiago beraien beharretara baino, ez? Nolabait eraikitzen dute ni bat interdependientea dana, ez? Osea, ni naizen hori oso lotuta dago zure
egoerarekin, zure emozioarekin, zure ongizatearekin, ez? Hori askotean ikusi izan ditugu, ez? Ba, ama, ni nire amataz goatzen naiz, ez? Nire ama zan gu ondo baldin ginen, ez? Gu gabe bera etzan. Osea, azkenean ama askok eraiki izan dute beraien nia, ba, seme alabe, bikote, senarrarekiko, ez? Hor, ba, gizarte patriarkatu batean eta eragin zuzena izan du, ba, jaso izan ditugun heziketa estiloak, ez? Bai. Eta orduan hortik askatzea komeni da, ez? Bueno, eskatzea konbeni da, ba, aipatzen nuen bezala, bigarren zilborreste hori puskatzea, baina bereziki txikitatik erakustea umeari eta indartzea, ba, ez esate horretan, ba, bere identitatea topatu dezan, ez? Ez dezagun bizi gaizki ume batek edo gazte batek ez esaten duenean, ez? Bilatzen ari da bere nia eraikitzea, ze azkenean, zure nia, zu nortzaren galdera horri ez badiozu ondo erantzuten, beti zaude izaten bestearen menpe. Bestearen bitartez. Alegia, behar duzu bestearen maitasuna, ondo sentitzeko, behar duzu bestearen onespena, zu izateko. Eta karo, oso ni interdependentea baldin bagozu, deno gara interdependenteak, gizakio gara txiki-txikitatik behar izaten dugu, ez? Menpekotasun hori, ez? Ba, jateko, ibiltzeko eta izateko. Baina gero, ez baduzu zure identitate prozesu horretan zure buruarekin ondo sentitzen eta ez baduzu aurre egiten menpekotasun jokabide horiei, ba gero kosta egiten zaizu askoz gehiago ere besteari ez esatea. Dena aipatu duzu, ez? Bi zilborreste apurtzen zaizkigula gure bizitza normalean, ez? Batetik haurtzarokoa dugula eta bestetik nerabezarokoa. Baina gertatu daiteke, askotan eta gertatzen da, nerabezaroan agian, ba, ausardia handiagoa dugula ez esateko, eta esaten dugu, ba ez dut hau egin nahi, baina gero, urte batzuk pasa ala, zer gertatzen zaigu? Zergatik itutzen gara berriz ere askotan, ez, baiezko permanente horretara, eta zergatik traizionatzen dugu geure burua, eta zergatik ez gara, edo kostatzen zaigu sentitzen duguna eta pitzatzen duguna esatea, askotan hori da problema, ez da? Bai, bueno, azken finean, zu nerabezaroan gertatzen den prozesua izaten da pixkat gurasoen gandik edo familian gandik urruntzeko behar bat, ez? Impulsibitatez egiten dugun bat, prozesu bat da. Nolabait zure burua Eriksonek ez dezuen, ez? Nerabe batek erantzun behar duen galdera importante da nor naiz ni, ez? Eta prozesu horretan nahiago duzu izatea kontra, besteri ez esaten zuenan ja bazara zerbait, bestela dena bai esaten bazu, fusionatu daitezea, eta gero helduzaroan bi prozesu gerta daitezke. Zure niaren eraikuntza horretan, ba porrot egiten baldin baduzu, menpeko bihurtu zaitezke besteekiko, edo beste prozesu interesgarri izaten da, justu kontra egin diezun jokabide guzti horiek barneratu egiten dituzela, eta berriro bueltatzen zara gurasoek erakutsitako jokabide bide horretara, ez? Eta normalean, hori izaten da, nerabezaroan gertatzen diren prozesu horiek ez direlako benetan, gazte nerabezaroan ez direlako benetan barnea osnarketa batetik sortzen, baizik eta, taldean, kuadrillatik jasotzen duzulako, serietan ikusten duzulako, edo eragindua izan zarela eta nolabait kanpo erreferente bat izan duzu zure nia eraikitzerako garaian. Eta orduan horregatik gero kostatzen zaizu hainbeste zure gana bueltatzea. Ze lehen aipatzen genuen, ez? Txikitatik Jodorowsky ustet esaten zula, ez? Txikitatik beti erakutsi baldin badizute ez esaten, hau da, ez, eta hori ez, eta ez baizute zuri izaten utzen eta ez esaten eta zure nia eraikitzen, gero helduzaroan zalantza pila dituzu. Nor zaren jakiteko, zer egongo dan ondo jakiteko, eta orduan horregatik, helduzaroan askotan, pertsona asko egoten dira, menpeko bestei begira, jakin gabe zer egin, eta bizi dira hori, besteren onazpenaren pean, eta bere identitate eraikuntza prozesuan galduta. Gerta daiteke adibidez nerabezaroan pertsona batek bazterketa jasan baldin badu lagun artean edo bullying kasuren bat, edo agian ez dakit lagunek baztertu badute, edo horrelako zerbait horrek markaren bat ustea eta agian horra itzultzeko beldurragatik ez esateko gai ez izatea? Izan daiteke. Azkenean bullying kaso batean, biktima bakoitza oso modu desberdin batean pasatzen du trauma hori, ez? Eta hori aukeretariko bada. Aztarna bat utzi dizu horrek, eta gero helduzaroan unibertsitatea zoaz, edo beste korrila batzuk egite dituzu, eta bereziki sentiberatasun handia daukazu, bestearen jokabideren kontra egitea, eta beldur horrek, igual, gelditu egiten zaitu ez esatera
hasierako garaian, ez? Horrelako traumak, horrelako gertakizun gogorrak baldintzatu dezakete zure jokaera. Zer egin dezakegu? Aipatu dugu heziketa hitz egin dugu, oso garrantzitsua dela heziketa, umen eta neraben eta gazteen heziketa hori. Baina ja behin fase horretatik pasagarenean, ja ditugunean 20, 30, 40, 50, 60 urte. Eta konturatzen garenean oraindik ez dakigula ez esaten, zer egin dezakegu hori konditzeko? Badago erremediorik, ala ez? Bai. Ni beti esaten dut, sekula ez da berandu, ez? Haurtzaro zoriontsu bat izateko. Esan nahi dut, ez da sekula berandu aldatzeko eta ikasteko, ez? Mira, askotan, iruditzen zait, tokatzen zaite, helduekin eta hitz egiten duenean, esatea ikasi behar dugula, ez dela inoiz berandu ikasteko, pertsona eta ideiak gauza desberdina direla. Alegia, ni naizena eta nire ideiak bi gauza desberdina direla, ez? Eta horregatik askotan gertatzen zaigu, lagunekin gaudenean, beldurra ematen digu, esatea ez lagun bati bere ideiari edo proposamenari, esaten baldin badiozu lagunari, ez zaiz zure ideia gustatu, igual berak entzuten du, ez ara nire gustoko, ez? Pertsona eta ideiak desberdintzen ikasi behar dugu. Gu gara gure ideia baino askoz gehiago eta gure jokabide baino askoz ere gehiago, ez? Eta hori oso garrantzitsua da. Helduzaroan ere konturatu zaitez zure ideiak baztertzen badira, ez zarela zu baztertu izaten, eta alderantziz, ez? Zu norbaiti esaten badiozu ez duzula pertsona hori baztertzen, mintzen, ez? Aldiozu esan maite zaitut, zu, pertsona baina ez nago ados. Baina ez nago ados, edo zai gustatzen ideia hau, edo dena alakoa, ez? Hori dudari gabe oso importantea da. Bai. Hori da, beraz, ariketa hori egin behar dugu, ez? Pixka bat, ez esaten ikasteko. Ariketa, etxean baldin badago norbait, hola, ez? Aste honetarako ariketa pentsatzen, eta nik gomendatuko nieke, behin edo behin Manurekin edo hitz egin da, kuadernotxo bat erosi genuen bere garaian, ariketa hauek egiteko, eta neba ez dute, aste honetan, iruditzen zaitu oso importantea, azpimarratzea, edo fijatzea, edo behatzea berezeki, ze jokabideetan, edo ze momentutan esan duzu bai, benetat ez esan nahi zenuenean. Eta hori apuntatu, zerrendatxo bat egin zazu zerrenda bat, eta begiratu ze beldurra dagoen bai horren atzean. Zergatik ari zaren esaten baietz, ez esan nahi dezunean. Eta gero badago liburu bat, mindfulness eta autokonpasioa lantzen duna, zure burua zaindu, zure buruari begiratu, eta aukeratu zerrendaietatik, zenbatetan esan duzun bai, baina ez esan nahi zenuen, eta bat aukeratu. Eta txikiena edo errexina zuretzat aldatzeko, eta saiatu horri, imaginatuz ez esaten, eta zuretzako denbora hartzen, ez esaten, eta asertibotasunez, eta besteari esan ez, maite zaitut, baino ez. Hau ez dut nahi. Eta hori landu dezakezu. Horrena kontzientzia hartu, eta gero zerrenda bat egin, eta gero aukeratu jokabide bat, eta pixkanaka lortuko duzu zure bizitzan ezetzak osasungarriagoak izatea. Liburuaren izenburuaz galdetzen digu orain entzule batek WhatsApp. Bai, izenburua da Mindfulness y Autocompasión. Mindfulness y Autocompasión. Bai, erderaz da. Horixe irakurri dezakegun liburua, eta gaurkoan Aitor Aritzetak ekarri digun gomendioa, apuntatu dugu gomendioa, bereizi behar ditugu pertsonak eta beren ideiak. Dudari gabe. Ez esateak, ez du esan nahi, maite... Ez dugula pertsona. Hori da. Aitor Aritzeta eskerrik asko. Plazerra.